Aurtengo Xabier Ormazabal bekak 8 proiektu jaso ditu, aurreikuspen guztiak gaindituz. 8 proiektu, 24 urte edo gutxiago dituzten gazteen ametsak jasotzen dituztenak. Aniztasuna da proiektu hauek eskaintzen dutena, mundua ezagutzeko Xabierrek zuen gogoa, paretak igo eta norbere buruari erronkak jartzekoa. Maila handiko proiektuak dira, eta maila handikoa behar zuen izan proiektu hauek aztertu, baloratu eta bekaren onuradun izango dena aukeratuko duen epaimahaia. Mikel Zabalza mendigidaria da, besteak beste. Espainiako Teknifikazio Zentroko zuzendaria eta Altsasuko Mendi Eskolako irakaslea ere bada. Bere kurrikuluma ezin da segundu gutxitan aurkeztu, baina zailtasun tekniko handia duten bideetan eta altueretan hartzen du arnas. Mundu osoan ibilia, Antartidako lur izoztuetan ere aurki daitezke bere urratsak. Bere estiloa propioa da, atzera egin behar da denboran, nonbait kokatu nahi bada. Sare sozial eta mediatizaziotik urrun gordetzen du agortzen ez zaion gogoa eta irribarrea. Zailtasun handiko bideak irekitzen dihardu egun, arrokak eta izotzak ez dute bere gogoa ahultzen eta garai desberdinak lotzen ditu bere sokaz. Ziurrenik, berak irekitako bideak zailtasun handiko klasikoak izatera iritsiko baitira etorkizunean. Oskar Gogorza ere mendigidaria da, sokarekin eta esaldiekin gidatzen ditu mendizaleak, idazlea ere baita. Kirolene Mendi Eskolan irakasle, mendi tertulietan dinamizatzaile, El País egunkariko kronikalari. Zailtasun handiko jarduerak burutzen eta irakurleei amets egiteko bideak irekitzen egiten du lan. Mendian hurbilduz. Gorka Estebezek aurkeztu du Mendian hurbilduz proiektua. Izurtzako lehen harrerako zentroko 14 eta 18 urte bitarteko 20 gazte ditu ardatz. Gazte hauekin mendi irteerak egiteko proiektua da Estebezek aurkezten duena. Mendia talde lanaren edota bizikidetzaren tankerako baloreak sustatzeko erreminta gisa erabiliz. Lurra Adventure taldeko gida profesionalek lagunduko lukete lan horretan. Oxigenoa euskarari 6.000 metrotan ere. Maialen Osa, Amaia Ugarte, Igor Mugarza eta Amaie Oiagarai 16 eta 15 urte bitarteko 4 gazte dira. Eurena da Oxigenoa euskarari 6.000 metrotan ere proiektua. Euskal Herriko 7 probintzietako 15 pertsona eta 10 xerpa elkartzen ditu ekimenak, eta guztien artean espedizio bat burutuko dute, berezitasun batekin. Norberak bere ama hizkuntza erabiliko du elkarren artean komunikatzeko, eta hori errespetatuz antolatuko dute espedizioa 6.000 metroko mendi baten gailurreraino iritsi arte. Hauek ere gida profesionalen laguntza jasoko dute, kasu honetan mendiak eta herriak taldekoena. Alpeetako 3 ipar aurpegiak. Alpeetako 3 ipar aurpegiak izena du Mikel eta Joni Noriza anaiek aurkeztu duten proiektuak. 21 eta 18 urte dituzte eta soka anai artean lotuz Alpeetako 3 ipar aurpegi ezagun eskalatzeko proiektua da. Zerbino mendiko ipar pareta, Eiger mendiarena eta Joreis handietan dagoen Golker espoloia. Pausoz pauso, Gaxenbrun 4. Pirineoetan hasi zuen proiektua 24 urteko Iker Madoz eskalatzaileak. Alpeetako, Peruko, Alaskako eta Indiako Himalaiako bide gogorretan aritu ondoren, Gaxenbrun 4 tontorrean eman nahi dio amaiera egitasmoari. Pausoz pauso Gaxenbrun 4 izeneko proiektuarekin. Ez nola nahi, gailurrera eramango duen bide berri bat irekitzea da bere asmoa. Hartu eman. Xabier Arenal, Jorit Segurola, Andoni Arregi eta Imanola Mundarainek 21 eta 22 urte artean dituzte. Madagaskarren kokatuta dagoen Txaranoro mendikatean gauzatuko den hartu eman eskalada proiektua aurkeztu dute hauek, berezitasun batekin. Bertako biztanleei trukean zerbait eman nahi diete. Granitozko pareta hauetan igoko duten metro bakoitzeko baliokidea izango den zerbait. Zenbat emango dieten, hori igotzen dituzten metro kopuruek zehaztuko dute. Alpeak, Maroko eta Peru. Mikel eta Joni Noriza, Ander Jauregi, Borja Donai, Ander Zabalza eta Julen Berruekok aurkezten dute Alpeak, Maroko eta Peru izeneko proiektua.
19 eta 24 urte artean dituzte eta munduan zehar barreiatutako 3 mendikatetan bide zaila jorratzea dute asmo. Marokoko Tagia mendikatean, Alpeetan eta Peruko mendilerro zurian. Xerpen bidea jarraituz. Inigo Unanue 24 urteko urretxoarrak aurkeztu du Xerpen bidea jarraituz proiektua. Rolwalin baiara du ardatz proiektu honek, eta mendia egiteaz edota mendian trebatzeaz gain bertako kultura eta ohiturak ezagutzea dute xede. Tartean, jak gaztaren produkzio moduak ere, esplorazio, ezagutza eta mendia lotzen ditu egitasmoak. Roncagli Indomitus. Mikel Inoriza, Ibai Riko eta Einaut Izagirre 22 urteko gazteek dakarte bekara aurkeztu den Roncagli Indomitus proiektua. Patagoniako Darwin mendikatean kokatzen den Roncagli mendia igotzea proposatzen du proiektu honek. Mendiak 2200 metro ditu eta oraindik inork zapaldu gabeko gailurra gordetzen dute bere paretek. Esplorazio bidaia ere bada aurkeztu duten egitasmoa. Izan ere, mendiaren oinetara luzatzen den glaziarrean ikerketa bat burutu nahi dute bidaia honetan.